Kaixo, bideotutorial honen bidez EHUko VPN-era, unibertsitate kanpotik nola konektatu ikasiko duzu. EHUko ikaslea bazara eta gradu amaierako lan egiten bazaude jarraitu ikusten. Telekomunikazio teknologiaren ingeniaritzako graduan zehar zenbait programa etxetik erabili ahal izateko unibertsitateko sarera konektatu beharko duzu eta gradu amaierako lanean artikuluak doainik irakurtzeko lagungarria izango zaizu. Lehenik eta behin, VPN konexioa zer den eta zure ordenagailuan konexioa lortzeko jarraitu beharreko pausoak azaltzen hasiko gara. VPN bat, euskaraz, sare pribatu virtuala, sare lokal bat sare publiko edo kontrolatu batean hedatzea ahalbidetzen duen teknologia bat da. Beste modu batera esanda, zure etxeko internet konexioa erabiliz, beste sare batera konektatzea ahalbidetzen duen teknologia. Bideo tutorial honetan zehazki unibertsitateko sarera nola konektatu azalduko dugu. Erabiltzen den prozedura tunel bat ezartzean datza, non datuak segurtasunez transmititu daitezkeen eta urrunetik konexioa lortu. Unibertsitateko sarera urrunetik atxitzeak abantaila argiak dauzka. Lehenengo, unibertsitateak zenbait orrialde zientifikotan artikuluak doainik irakurtzeko aukera ematen du. Esaterako, gradu amaierako lana egin ahal izateko IEEE bezalako orrialdeetan. Bestalde, telekomunikazio teknologiaren ingeniaritzako graduko ikasgai batzuetan, programa informatiko batzuetan beharrezkoa da unibertsitateko sarera konektatzea, eta hau da horretarako bidea. Azkenik, konexio seguru bat ezartzea ahalbidetzen du. Behin VPN-ak zer direna azalduta, hau nola lortu daiteken erakutsiko da. Horretarako, programa bat deskargatu beharko da EHUko web orrialdean aurki daitekena. Hasteko, EHUko euskarazko web orrialdean sartuko gara. www.ehu.eus/eu. Jarraian, ezkerreko zutabeko beheko aldean zerbitzuak atalean klik egingo dugu eta irudiko pantaila agertuko zaigu. Hurrengo pausoa beheraino jaista izango da, eta informazioaren eta komunikazioaren teknologien zerbitzuen atalea sartzea. Hemen ezkerrean, VPN sare pribatu virtuala izeneko loturan klik eginez, deskargatu beharreko orrialdera iritsiko gara. Eskuzko instalazio atalean, zure ordenagailuaren sistema eragileari dagokion bertsioa aukeratu beharko duzu, eta gainean sakatu. Kasu honetan, Windows 10 sistema eragilearekin egingo da adibidea. Gainean sakatu ondoren berehala hasiko da deskargatzen. Behin instalatzeko programa deskargatuta, ireki egingo dugu, gainean bi klik egin. Programak berak azaltzen digun prozedura jarraituko dugu. Lehenengo pantaila honetan Next sakatuko dugu, eta hurrengoan lizentzia baldintzak onartu beharko ditugu, aurrera jarraitu ahal izateko. Azkenik Install sakatuko dugu eta instalatuko da. Instalazioa amaitzean, Finish botoiari emango diogu. Instalazioa egin ondoren, programa hau martxan jartzeko bilatzailean Cisco AnyConnect programa bilatu eta irekiko dugu. Irekitzean, pantailan ikusten den leiho hau zabalduko da eta dagoen bezala utziko da EHUko VPN-era konektatzeko. Konektatzean, gure LDAP kredentzialak, hau da, EHUko erabiltzailea eta pasahitza eskatuko ditu. Gure datuak sartu eta konektatuko gara. Dagoeneko, unibertsitatean egongo bagina bezala konektatuta gaude. Orain, programa honek eskaintzen dizkigun abantailak baliatzeko prest gaude. Dagoeneko, badakizu zer den VPN bat eta nola konektatu zaitezkeen unibertsitateko sarera bertatik kanpo. Orain, gradu amaierako lana garatzeko artikulu zientifikoak doainik eskuratu ahalko dituzu eta EHUko lizentzia duten zenbait programa erabili. Hau izan da guztia. Espero dugu zuretzako erabilgarria izatea, eta noizbait behar baduzu lagungarria izatea. Zalantzarik izan ezkero, bideo honetako iruzkinetan idatzi eta erantzungo dugu. Eskerrik asko!